Hi, I'm Nicholas. I'm part of the What the Basque program in Alavedi. What the Basque is a program about Basque news that we're trying to diffuse around the world. Every 2 weeks we're gonna also broadcast a program from 3CR, it's a radio in Australia. We want to bring the local news from the Basque country to Australia and maybe later around the world. The show is on Tuesday, every Tuesday at 7 o'clock, and it's for an hour, so 7 to 8 o'clock. And it's going to be 1 week What the Basque, and the next week the 3CR program. So every week we're going to tell you what's going to be the program from Australia. So that's how we're going to do it. Izpidea eta Araba Izpide dira goizeko magazinak, azkenean magazin bakar bat osatzen dutenak. Dira pixka bat tarte nazionalagoa dena lehenengo orduan, goizeko 9:00-etatik 10:00-etara, eta bigarren orduan 10:00-etatik 11:00-etara tarte lokalagoa, Arabari begiragokoa eta egiten dugu. Eta bueno, printzipioz esan bezala lehenengo zati eta gero ja tarte lokalean 10:00-etatik 11:00-etarako tartean hor iritzien mailen tartea aipatu beharra dago, izan ere hor emateko. Horixe, euskaraz emititzen dugu, Alavedi bin, 88.8 FM-en eta alavedi.eusen, zuzenean entzun nahi bagoituzue. Eta hortxe egoten gara, bai Twitterren eta Facebooken eta gure webgunean ere alavedi.eusen, baditugu gerora bestelako elkarrizketak. 9:00-etatik 10:00-etara esan bezala, Alavedi bin, astelehenetik ostiralera. Hantxe ikusiko dugu elkar. Lo Hay Pasado es un programa de punk rock del siglo XXI. Es una hora de música en la que son 50 minutos musicales y 10 de presentación de temas, y en el que se analiza un poco toda la movida punk rock y derivados de todo el planeta, y escenas frikis o cosas nuevas que van saliendo en cualquier parte del mundo y de cualquier género, sobre todo derivando y teniendo un poco ese punto fijo que es el punk rock, pero derivando a todo tipo de estilos y a todo tipo de escenas. Se emite los jueves de 8:30 a 9:30 en Alavedi Bat, y los podcasts en todo momento están en alavedi.eus. Bueno, Zebrabidea Arrosa Sareak ekoizten duen magazina da. Astelehenetik ostiralera emititzen da, 4:00-etatik 6:00 bitartean, Arrosa Sareko irrati desberdinetan. Eta bueno, komentatzeko bezalako kontua bada, hasiera batean Zebrabidea Alavedirena zela, gero Arrosa Sarearena izatera pasatu zela, azkeneko 3 urte hauek Info7tik egin izan direla, eta aurten berriro ere bueltatzen dela Alavediko estudioetara. Euskal Herri mailako magazina izan da, hegoalde eta iparraldeko aktualitate, kultura eta beste hainbat gai jorratuko dituztenak. Eta hori, eta Zebrabidea eta gero, beste magazin bat ere badaukagu Alavedin, nahi hori? Kantoia, 6:00-etatik 7:00 egunero hartuko genuke, hartuko genuke zuen erreleboa, eta zuek Euskal Herri buruz nazional hitzein baduzue, guk Arabari buruz hitzein dugu, Gasteizki buruz oro har gehien bat, baina Araba osoa hartzen dugu guretzako. Kaixo, egunon, ni No Funk saioan nabil hemen Alavedin, eta bueno, zer entzungo dugu No Funk? Punka ez, eta ingo duguna da punkaren bilakaera aztertzea, estatu batuetan hasita, hor lurralde jantzieretan, baina bueno, Ingalaterran ere ibiliko gara, eta bueno, hori aro ezberdinak aztertuz joango gara pixkanaka. The Clash, Sex Pistols, The Velvet Underground, horrela nahasean esaten nabil, baina bueno, Patti Smith eta guzti horiek entzungo ditugu. Eta ostegunero izango
izango da 3:00-tik 4:00 Alabedi bat, zein bi. Kaixo, bueno, soy Isa, formo parte del programa de Suelta la Olla. Es un programa que ya se viene emitiendo desde hace aproximadamente 22-23 años. Es un magazine de actualidad que se hace de lunes a viernes, de 10 de la mañana a 2 de la tarde. De 10 a 1 sería la franja nacional y de 1 a 2 pues la franja local. Y en cuanto a secciones, mantenemos las mismas secciones, lo que pasa es que hay algunas novedades en algunas de ellas, ¿no? Por ejemplo, así que se me ocurra, de la sección de literatura, pues hay 2 nuevas editoriales que son Bellaterra, que es de Barcelona, y Cambalache, que es de Oviedo, de Asturias. Y otra incorporación que ya vino colaborando con Suelta la Olla, que es Zapateneo, y que de nuevo este año está entre nosotras. Kakatzarra da programaren izena, eta arte estenikoen ingurukoa saioa. Arte estenikoen inguruko saioa izango da, eta emitituko dugu ostegunetan gaueko 9:30-tik 10:30 Alabedin. Txopote ordua. Esan digute prime time dela, baina bai, sinestu dugu. Egia, Eta asmoa da kolaboratzaileak eukitzea, eta espero norbait etortzea bere gauza kontatzera, ez izateko gu bakarrik eramaten dugunok irratsaioa. Bai, kolaboratzaile sare zabal bat izango dugu, oso potente, eta gero sekzioen artean egongo da elkarrizketa, kritika, terminologia, askotan aktorek hitz egiten dute gauza, ez dakit, arraro batzuen inguruan, ez da? Kontzeptuak, ere? Kontzeptuak, bai. El concepto, hori importantea da. La madre del cordero. Hori da. Eta batez ere hori, kakatzarra opa diogu gure buruari. Kakatzarra Alabedi saio guztiari, Gortzea irratsaioa, berriro antenan. Antenara itzuli gara opor luze batzuen ostean, eta... Aurten 20 urte betetze ditu programak, Hori da, ikasturte berezia. Gero ere, 20 urten ostean, zorionez fitxaje berri bat daukagu, eta, emakumezko bat lokuzioan, ez? Eta 20 urteik ospatzeko, festival bat antolatuko dugu. Rollo, ez Gasteizko olin bat, baina... 3 egunetakoa, 2 egunetakoa, 6 egunetakoa. Hori da, bai. Arabarena. Arabarena, hori da, Plata Trozean ez, en el de baloncesto. Rollo Black Sabbath, Beatles. Los Beatles. Bai. Cicatriz, Zarpazo, el original. Bai. Eta zer gehiago, bai. Eta hori, betiko egingo dugula, ez gara oso originalak izango ikasturte honetan, eta albiste musikalak errepasatuko ditugu, nobedadiak, bai. Zaiatuko gara akustikoren bai, ez? Bai. Akustiko zuzeneko, bai. Eta gomendioak ere, hori da, gutiziak, zaizkigun taldiak aurkeztu. Hori da, gure egin barreko ikasturte honetan. Eta, mutxu bat.